Arratsaldean eta urriko plenoakin hasiko ga Kontxi mesedez. Bai, lehenengo puntua da irailaren 30ko aktaren onarpena. Konforme zaite? Aho batez onartuta geratzen da. Bigarrena, alkatearen jakinarazpenak, ez daukazu ezer. Hirugarrena, Bergarako Udalaren eta Eusko Jaurlaritzaren informatika elkartea SA egieren arteko lankidetza hitzarmena kazeta gunea zentroaren irekiera, erabilera eta aprobetxamendua onartzeko. Hitzarmen berri bat sinatzea proposatzen duen lehengon berdine. Guk Bergarako Udalak lokal bate utziko lieke Irisarren, hainbat baldintza betetzen dituena, eta beraia jarriko lueke personala eta bar. Hitzarmen hau onartzaren aldeko botoak, aho batez onartuta geratzen da. Laugarrena, udaleko aurrekontuaren 10. kreditu aldaketaren onarpena, proposatzen da kreditu transferentzia bidez ikastu partide batzuei baja ematea eta beste batzuek berriz handitzea. Egin den aldaketa guztira da 23.384 eurokoa eta onartu eta besterik gabe kontabilizatu ingo litzake kontu hartzailetzan. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, aurkakoak, abstentzioak. Onartuta geratzen da 9 aldeko botokin eta 5 abstentziokin. Boto azalpenik norbaitek? Ez, baino Ainhoa dauka gorkana. Ez dut adierazi, baino... Norbait ez oso adierazi nahi dezu, oso egingo dut? Bale. 5. Ordenantza fiskalen aldaketa 2025-erako. Arratsaldeon. Udal gobernuak 2025ko ordenantza fiskalen proposamena landu ostean eta datu ekonomiko guztiak aztertu ondoren, hau da onartzeko ekartzen dugun proposamena. Horretarako kontutan izan ditugu herritarren zein udalaren egoera ekonomikoa batetik eta kalitatezko zerbitzuak emateko helburua betetzea bestetik. Hori horrela, oro har tasak eta zergak 3% igotzea proposatzen dugu. Azkenengo urtietan tasak eta zergak KPI-an azpitik igotziak kalitatezko zerbitzuak emateko esfortzu gehiago inbiarra suposatu dotza udalari. Eta iaz aipatu bezala egoera pixkat egonkortu hala udalak bere gaitasun ekonomikoa berreskuratzen joan beharra dauka. Hau da proposamen honen arrazoia. Aurten gainera foru fonduan likidazioa negatiboa izango da, 3,46 gutxiago. Honek suposatuko dau, Gipuzkoako foru aldunditik 400.000 euro inguru gutxiago jasoko dabela Bergarako herrixak. Aurrekari hauekin eguneraketa itxia proposatzen da tasa eta zerga gehienetan. Zaborran kasuan 29% igoera proposatzen da. Honek oinarria dauka hondakinen kudeaketan inguruko apirilean 8ko 7.2022 legian eta Europako zuzentarauetan. Hauek zerbitzua defizitarizua izatea debekatzen dabe. Hau da, tarife gutxienez, udalak zerbitzua emateagaitxik dituen gastuak estali bia ditu. Eguneraketa hau derrigorrez udal guztiek egin behar izan dugu. Uran kasuan, 2,24 igotzeko proposamena egiten dugu. Igoera orokorran azpitik. Gai honen inguruan aipatu beharra dago, altako presioa 12 igo nahi dozkula ur kontsortzioak eta zuzenean ere ingo dotzala udalaren egoera ekonomikoari. Etxez-etxeko laguntza zerbitzuan tasarik ez igotzea proposatzen da. Obarixei dagokizunez, iaz bezala progresibidadia eta egoera zaurgarri xandarenei laguntzia da gure helburua. Horretara dator proposamena. Konpromisoa daukagu bi gai hauekin eta mekanismo egokizenak lantzen ari da. Zentzu honetan eta oposizioak egin dituan ekarpen gehienak aintzat hartu izanak ordenantza fiskal hauek osatzen lagundu dabe. Bukatzeko aipatu 2024an arau fiskalak berriro behindarrian jarri diela eta urtengo aurrekontutan likidazioan aplikaubiako diela. Arau fiskalak nola kalkulau eta aplikauko dien ikusteko dago indio be. Lehen bezain zorrotz, ala modu malguau batian. Baina edozein modutan, estenatokisa aldatu egingo da. Eta gaur hartzera goia zen
neurrixen gisakuak egoera berri hortara hobeto moldatzen lagunduko dozkue, zalantza bari. Beraz, hau da gobernuaren proposamena 2025ko ordenantza fiskaletarako. Boskatu ingo dugu, oso zera dirazi nahi dezue? Boskatu. Aldaketa proposamena onartzaren aldeko botoak? Aho batez, onartuta gehatzen da. Bota salpeni norbaitek? Bai, bueno, gure boska aldeko izan da, baina egiz esan da, zalantzan egon gara azken momentura arte, eta genukan garbi egiz esan da, isa ona sartu aurretik arte. Zerraitik, alde batetik egisa da, guk egindako ekarpenak, asko edo isadanak onartuak izan dira, baina bat, guretzako funtsezkoena da, igoerana, ez da onartua izan. Guk proposatzen ginoan irizpide garbi bat, hau da, azken momentuan ezagutzen den KPI-xa erkidegoan, kasu honetan abuztutik abuztura, datu hori aplikatzea igoerara. Egixe da, ondoren, negoziazioan genden bitxartian, baina ja berandu, ezagutu izan dela beste datu bat, ondikan bajuagoa, baina, momentu horretan ezagutzen ginoan datua proposatu dugu irizpide horrekin. Eta gure asmoa zen, hori, irizpide bat jartzea, urtez urte ez ibiltzeko diskutitzen 3, 3,2, 1,6 o 8,5. Azkenean, irizpide garbi bat, objektiboa ipintzia, hori finkatzeko. Hori ez da onartu eta horretik daukau diferentzia hori, guk 2,6 eta zuek 3,2tik, 3 jetxi izate, horrek sortu osku zalantza asko. Hortik aurrera beste danak, pixkate komplikatu izango litzake oin danak esplikatzea, baina hobakuntza obari batzuk aplikatzea, trakzio mekanikoko kotxiei beste obari batzuk aplikatzea, obrak itxen dienian kargadoriak autoelektrikoentzako berdin da enpresak, komunitateak, partikularrak itxen da benean hoiei be aplikatzea obari batzuk, zetako hori azkenean areagotzeko eta gero eta elektrifikatzea gero eta gehiago. Eta beste batzu bai, ez dakit kooperatibentzako, etekin negatiboa duten enpresentzako obari batzuk, eta bar. Hoi denak onartuak izan dira, baina lehenengoa zeukagun, zalantza hori. Azkenean bai asko izan da, ze guk asko baloratzen dugu elkarlana, eta azkenean eukiditugun diskusioak eta debatiak asko baloratzen dugu. Eta gure ustez hori importantia da, hori bere balorian jarroia da. Eta horretik azkenean nik uste dut bai askoa ematen daula. Ni bakarrik eskerrik asko esatia. Seigarrena, Bergarako Radio eta Indiak egindako daintzaren onarpena. Elkarteak eskaintzen dio Bergarako udalari berak daukan furgoneta bat, obra eta zerbitzutako buruak etiendo txosten bat azalduz brigadarako egokie izan daitekela, eta proposatzen da doaintza hori onartzea eta eskerrak ematea. Onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta gehatzen da. Kontxi. Bai. Ez. Bai, Kontxi zuk ondo esan dozun bezala, barkatu maite. Ez eskerrak emotia nahi neban Kontxik aipatu daben bezala, erraldoien taldeari, eurak erabilgarri zeuken ibilgailu hori herritar danen esku lagatzi harren. Obra eta zerbitzuetan aztertu dabe ibilgailua eta egoera honian dago, eta benetan eskertu dabe aportazio hori eta erabilgarria izango da, horren zentzu horretan 1000 esker. Bai,
Ni bakarrik, eskaera bat eitxea nahiko nuke ez. Olako gaixa, gai konkretu honetan ez da pasau batzorretik, bai. Nik ez dakit prozedurak eta legalki ze araudi edo ze arau zehazten da ben, zeintzuk joan pasau behaian, ero zeintzuk ez. Baina nik uste dut importantea dela elkarlanerako olako gaixo bai batzorretik pasatzea, ez. Gure zalantza lehenengo puntu jasan hastean jaso ginuanean, baina ze da, doaintza edo ez, ez? Doaintza zan, hor zalantzak auki ginu zen, bai? Ze lehenengo eskaeran esan zehazten. Gaur bidalitako txostenean bai argixau ikusten da, ez? Doaintza badala. Nik eskertuko notzueke, olakoak uste dut importantea diala batzorretik pasatzea, eta oinartian be olain izan da, ordan gure eskaera da, hemendik aurrera jarraitz, guztiak pasatzea, kontua ondixak itzea eta guztiak batzorretik pasatzea. Batzordetik esan pasau gai hau oindala 2 aste izan zen batzordia eta txostena gaur bertan ailegau da izan be garazita, obra eta zerbitzutako arduradunak pasadan astean egon ziren furgonetia ikusten da joan zan asteko erabakixa dalako, beste ibarik. Ondoren, batzordiaren ondoren etorritxakoa izan dalako. Bai, erabakixa, baina eskaera ez da? Hori da. Eskaera aztertu leke bai batzordan, ez? Naiz eta ez auki obra eta zerbitzutako txostena, erabaki landu leke da, eta gero erabakixa txosten teknikoa geroago jaso leke da, ez? Jakinda doaintzak batzordetik plenotik pasatzen diala, ez? Nahi izan ez, gero beste kasu batzuetan bai esan izan da, batzordaren ondoren bialduko da txosten teknikoa izan da, eta normala da, ez? Lanian doia zen enean bialtzen dira txostenak, eta hori bestik ez dugu eskatzen. Batzorrietan komentau, ez badago txostenero informazioa dana, bestetan eitzen da moduan, inbiez bialdu dagonian, eta jazta, beste gabe. Bai, ados, eta beti izan dugu hola, engoan hola tokau da, bada erabakixa hartzeko balorazio baten premia zauan, eta ondoren etorri dana da, baina jazta, apuntauta. Beti bezala funtzionatzen dugun moduan, bai. Zazpigarrena, udalaren ondasunen zerrendaren zuzenketaren onarpena. Zuzenketa hau onartzen da 2023ko abenduaren 31ko eraginarekin bidali zitzaizuen aldaketa proposamena non jasotzen dien antzemandako akatz batzuen zuzenketa gehi alta, baja eta aldaketak. Baita proposamenean aditzera ematen zaizue, hor ez da hitzedan txintxilika, edo hor dauzkagun hainbat kontu igual zuzenean ez daukatenak udalaren ondasunen zerrendarekin zerrikusie, baina bai udalarekin, udalak administratzen ditulako ondasun horiek edo dana dalakoa. Eta gero horrekin baita behaldu zitzaizuen aldaketa hoin aurretik udala ditun ondasun higiezinen, eskubide errealen, ibilgailuen, ondasun historiko-artistikoen eta informatikako ondasunen zerrenda. Eta erantzita dago baita ondare eta eskubide itzulgarriak. Hori da nolabait atal bat, ondasunea sartzen zarenean ere azaltzen dana, baina nolabait esan da rekordatorio bat udalarentzako, epea bukatzen dela edo gauzak ez darela, igual kontratorik ez dagoela eta holako gauzak. Hori esan da, onartzaren aldeko botoak, baho batez, onartuta gehatzen da. 8. IBAPekin hitzarmena hizkuntza prestakuntza eta normalizazioaren arloan. Berez 4 urtekorako hitzarmen bat danez eta ikastaroetarako danez ulertu zitekeen alkatearen eskumena zala, baino nola baita udala derrigortzen da normalizazio plan bat eukitzea eta horik gauza horiek plenotik pasatzen ditugun, horrekatik dakarreu plenora. Da hitzarmen hori onartzea eta alkateari almen ematea sinatzeko.
Onartzaren aldeko botoak? Bago batez, onartuta gehatzen da. 9. Bergarako herriak eta udalak Euskaraldia ekimenean parte hartzeko proposamena. Euskara zerbitzutik dator proposamena eta honakoa da. Euskal Herri osoko 100 herritako milaka parte hartzailerekin bideratu ziren 2018an, 2020an eta 2022an Euskaraldiaren lehenengo 3 edizioak, erakunde publikoen zein gizarte eragileen bultzadaz. Bergaran ere, 3.000 herritarretik gora izan ziren edizio horietan ahobizi edo belarriprest gisa parte hartu zutenak, eta 150 entitate baino gehiagotan eratu ziren ariguneak. Edizio horien balorazioa positiboa izan da, bai parte hartzearen aldetik eta baita ekimenak erabileran izan duen eraginaren aldetik ere. Eta une honetan abian dira Euskaraldiaren 4. edizioa gauzatzeko prestaketa lanak. Edizio hori 2025ko maiatzaren 15-tik 25era bitartean bideratuko da. Hala beraz, horiek horrela izanik proposatzen da udalbatzari honako proposamena igortzea onar dezan. Euskal Herri osoan zehar bideratuko den Euskaraldia ekimenarekin bat egitea eta Bergaran ere egitasmoa sustatzeko ardura hartzea. Jardun Euskara Elkartearekin eta herriko beste eragileekin batera. Bergarak herri gisa egitasmoan parte hartzeko izena ematea, Euskaraldia horretarako finkatutako bidetik. Udalkide, herritar eta herriko eragilei dei egitea urtean zer egin izango diren prestaketa lanetan parte har dezaten eta bere momentuan ahobizi eta belarri prest izan daitezen. Zozara direzen izue edo onartzaren aldeko botoak? Hau batez, onartuta gehatzen da. Zozara. Eta azkena eskara eta galderak. Bukatutzat emango dugu urriko ohiko pleno hau. Ondo segidanok.